magikoan. Saguzarren munduan. Eta kixak esan zuen. Egin bedi gaua. Eta nik diot, agerbedi andereñoa. Non sartu ote da orain? Bai, gurasoak laster helduko dira. Gustatuko altzaie animalien erakusketa hau. Gaueko animaliak nire gustokoenak dira. Nik ez dakitzuek, baina ni urduri jartzen naute guraso eta irakasleen arteko bilkurek. Odola zurgatuko dizut! Lasai, Arnold, neu naiz eta gaueko izaki arrunt bat. Utzi hori, Ralfi, ez dago vampirorik. Zure irudimenean baino ez daude. Baita zera ere, vampiro mozorrotuak dira saguzarrak. Entzun lagunok, ganbara ere txukundu behar duguta. Saguzarturiko gizakiz beterik zegoen gela, eta vampiroak esan zuen. Entzun nene bihotzeko umeok, iritsi da luzaroan espero izan dudan eguna. Ha, ha, ha. Goi. Ilun dago hemen gero. Ez daukagun linternarik ala. Zer duzu vampiro zale hori? Iluntasunaren beldur? Ez, naiz beldur, baina hemen ez da ezer ikusten. Behar badazuk ez, Ralfi, baina horrek bai. Saguzarra, gaueko benetako izakia. Uah, bai iguingarria. Ez dakit pa, nik uste dut polita dela. Iguingarria ala polita oso gutxi dakigu gaueko animalia honetaz. Behar bada horregatik gara saguzarren beldur. Ez dakigulako askorik beraien berri. Oi! Ei! Ez ziozu minik egin. Urrundu hemendik! Ez dut vampiro bihurturik amaitu nahi. Lasaitu, Ralfi. Hau ez da asmatutako istorio bat. Saguzar txiki hori vampiro bat izateko aukerak. Ze izan da hori? Gabon, naurrok. Nire gaueko animaliari gustukoena. Abila eta gautxorietan lehena. Saguzarra, ekalaririk trebena. Horixe da vampiro batek esango lukeena. Tira, Ralfi, komiki gehiagi irakurri dituzu. Tira, ez zaitezte beldurtu. Gautarren sekretuak kontatuko dizkizuet. Gaueko izaki bat zarenean, gauaren kolorea izaten duzu, etxaiek ikuset zaitzaten. Ezkutaturik egon behar duzu eguzkia gorte arte, zenbat eta ilunako hainbat hobe. Eta jakina, gautarra izanik, gau ez irten behar janbila. Ai! Ralfi? Ondo zaude? Ondo? Ondo, bai horixe. Hor daude gurasoak. Hau nire amona da, andereño. Poste naizu ezagutzeaz, goko handiak nituen kixaren odolekoren bat, ezagutzeko. Entzun duzu hori? Dagoeneko hasi da odola hitz egiten. Lastana, guazen andereñoa gurtzera. Baina, ama, nik bera okupaturik dago. Ralfi, ez digu oska egingo. Ez digula oska egingo, ikusiko dugu. Kaixo, Tineli Andrea, poste nauzu berriz ikustea. Baita ni ere andereño, Ralfi txeratuta dago zuen irten aldiekin. Tira, nik ere gustura hartzen dut mutikoa, nire galpean. Barkatu, andereño. Sinetsi da zu, andereñoa vampiro bata. Ezin liteke vampiroa izan, gure irakaslea da. Behar bada egunez bai, baina ze gertatzen da gauez. Ez aldu esan, zenbat eta ilunago hainbat hobe. Saguzarrez ari zen. Ilun badago ez dire ikusten, eta etxaien ezkutuan ibil daitezke. Horixe da nire liburuak dioena. Vampiroek ere nahiago dute gau ilunean irtetea. Horregatik esan die andereñoak iluntzean etortzeko gurasoi. Nahikoa da, Ralfi. Gurasoak gau ez etorri dira, egunean zehar lanpeturik daudelako, horrexegatik. Entzun mesedez, ikasgela ikusi aurretik gurasok beste bisitaldi bat egingo duzue. Nola esango nuke leku? Txundigarri leku, harrigarri batera.
Zatozte ez da arriskutsua. Eta orain zer diozue? Kanpoekintza bat alda hau andereño. Hala da bai, Pelsten jauna. Arnolek oso gustuko ditu. Fibiren lengo eskolan etzegoen horrelakorik. Ondo pasatuko dugu. Eta umeak zer? Ez aldira gurekin etorriko. Ez kezkatu aurrez, Franklin Andrea. Zuen urrengo tokatuko zaie. Ai, ge urrengo! Nora eramango ote ditu andereñoak? Ez dakit, baina jakin beharra daukagu. Jarraitu autobus horri! Urrunegi joan zara, Ralfi. Ezin gara espioi lanak egiten ibili. Geratu nahi baduzu. Baina zer sentituko duzu amonak sotoko kutsa batean egiten badullo? Hori ergelkeria hutsa da. Baina jakiteak ez digu kalterik egingo. Sakatu, muski! Iritsi gara! Ongi etorri lagunok. Gaueko egalariak, ez da? Zergatik ekarri ditu saguzarrez beteriko leku batera? Eltxoak ere badaude! Bera, vampiro bat delako, horrexegatik. Froga gehiago behar duzue? Ralfi, andereñoa ezin liteke vampiroa izan. Vampiroak ez direlako existitzen. Ziur naiz hori oso azalpen logikoa dela denontzat. Eta goazen barrura, ea zertan dabiltzan. Beno, aurrera, Ralfi, zabaldu atea. Zeure ideia izan da. Kendu bidetiko lo guztiok, neukirekiko dut. Ta orain zer? Tira ba, itzul gaitezen eskolara. Ezin dugu, Arnold. Gurasoak salbatu behar ditugu. Guazen, leiho bat agor. Onertzazu vampiroen kontu hori kirtenkeria dela. Asmakeria hutsa. Ah, bai, orduan esaidazu zergatik ari diren denak kodola edaten. Gaueko izaki guztiei. Egaldi luzea izan dezagun elkarrekin. Itxaron, ez dute odola edan tomatezukoa baizik. Geuri ere eman digu inoiz. Ah, bai? Irakasle vampiroa geldiarazteko testu liburu bat sartu behar zaio bihotzean. Guazen! Ospa, odol zurgatzaileak. Vampiroak? Ez, eltxoak. Saguzarrak! Bizirik jango gaituzte! Itxaron pixka bat. Ez gaituzte gu jan nahi. Eltxoak jaten dituzte. Begira! Ikusten duzu, ez dira vampiroa. Hoixe, eta itzuli da zu liburua. Bai, leku zakarra. Zintzilikatzeko egokia dirudi erpeak dituzten entzat. Ilun dago? Lo egiteko aukeran gauez zein egunez. Zeote da usain hori. Saguzarren kakada, oitu egiten zara. Txori goroza esaten zaio Ramone jauna. Ongarri paregabea. Hemendik, mesedez. Gero itxogerria dago hemen. Hori milaka saguzarren arnasa da, Tinelli Andrea. Bakiratxonekin baratxuria faldu dutela dirudi. Ramon jauna! Ara, begira zein ederra, kumetxo arrosak. Bai, gaueko umeak dira. Ez aldira politak kume hoiek. Ikusten, Ralfi? Ugaztunak dira ez vampiroak. Kumeek esnea edaten dute ez odola. Makurtu, andereñoa datorreta! Begiratu egin nahi du. Ez horixe! Bai horixe! Ez horixe! Nik enekien saguzarrek euren umetxo ez arduratzen zirenik. Horixe arduratzen direna, ama ezin jobeak dira gainera. Kumez beteriko horma batean ere norberearen soinua ezagutzen du.
Nik bezala orduan, edo non ezagutuko nuke nire Kixa. Bai, horixe! Ez horixe! Kixa? Hor ez dago ezer. Saguzarrentzat jateko goxoa baino ez. Jatekoa, guta zari da. Saguzarren jaki izango gara. Laguntza bila joan behar dugu. Ez daki, hemen gaudenik ere, ez da gutaz ari! Ui! Ralfi, zer egin nahi duzu? Hemendik irten behar dugu, vampiro bihurturik amaitu nahi ezpadugu. Zer egingo ote du horrek? Ederki irten zaizu, saguzar bihurtu duzu autobusa. Eta honek, kanpo ekintza baten itxura hartu du. Norakoaz? Ez dakit ilunegi dago. Gauza guztiek oso itxura arraroa dute. Zer nahi zenuen ba? Autobusa saguzar bata? Eta bazterra jotzen badugu zer? Hor bili gara. Kontuz! Kontuz! Saguzarrez inguraturik gaude. Eta zaratan dia egiten dute. Etzen soinu hau entzuten autobusa saguzar bihurtu baino lehen. Harrigarria. Nola ez dituzu aitzak eta jotzen? Saguzarra delako hain zuzen ere. Autobusak haiek bezala badaki iluntasunean ibiltzen. Baina nola? Soinu zorrotzorrekin zerikusirik izango du. Ez dakit zuei, baina niri izugarrizko belarriko mina hasi zait. Gauza bat esango dizuet. Ahoa zabaltzen duen bakoitzean, soinua entzuten da. Eta gero belarriak mugitzen ditu. Soinuaren oihartzuna entzun nahi duela uste dut. Ba, ondo entzuten ezpadu, azelakoa hartu behar dugun. Wow! Badakit, oihartzuna entzutean autobusak badaki aurrean zerbait dagoela eta saiestu egiten du. Beraz hori egiten ari dira, soinu hori egiten dutenean. Oihartzuna erabiltzen dute, gauzak non dauden jakiteko. Oihartzunaren bidez gidatzen dira. Ez dute begirik behar ikusteko, belarriekin ikus dezakete. Bitxia da, baina zuzena da. Entzumenaz baliatuz ikusten dute mundua. Tximeletak jan nahi ditu! Ai, baina autobusak gose alda. Orain badakigu saguzarrek nola rapatzen duten jatekoa. Hau nazka! Eta gaua aproposada saguzarrentzak iluntasunean jateko aurkitzen trebeak direlako, eta ez jendea izutzea gustatzen zaielako. Bai, ba ez dugu jaten ibiltzeko astirik. Gaztelura itzuli behar dugu. Tira, Ralfi, onartzezu, saguzarrak mundialak dira, eta gautarra bazina zeu ere horixe izango zinateke. Harritzen naiz! Edo agian bai. Saguzarra banintz gazteluraino egan egin Drakula andereñoa garaitu eta gurasoak salbatuko nituzke. Ralfi, zertan ari zara? Autobusa gaztelurako bidean jartzen. Horrela, laster helduko gara gaztelura? Hau etzen nire asmoa baina, ez horixe. Zoragarria da saguzarra izatea. Baietza uneko abaila hartu 3 segundotan. Aizu, Tim! Begira nola hartzen dudan bira! Hau ez dago bat ere gaizki. Gelditu gabe edan daiteke. Eta lantzean mokadu bat jan. Gozoa dago. Haze itxura ederra duten, afari gozoa. Ilargia itzaliko nuke gustura, hotzikarak sortzen dizkit. Baita niri ere, zergatik ote? Kontuz ontzarekin! Ontzarekin? Horregatik ez zaigu argia gustatzen, etxaiek ikusten gaituztelako. Zenbat eta ilunago, hainbat hobe. Andereñoak esan duen bezala. Eta berak ondo daki. Gaueko erregina data. Zer egin ote diek gurasoei? Eta Ralfik arrazoi badu,
Andereñoa benetako vampiroa bada. Ez horixe, ezin liteke, ezinezkoa da. Entzun ene bihotzeko umetxoen gurasoak. Andereñoa! Iritsi da luzaroan espero izan dudan eguna. Horixe bera da nire komikiko vampiroak esaten zuena. Goazen gaztelura! Itxoin! Ez dut sinetxi nahi, baina sinesten hasia naiz. Prestatu denok, zuen ordua iritsi data. Izugarrikeria bat izan behar du. Eta norri izango da nire lehen biktima? Esan ez dizuet vampiroa zela? Hasi nirekin, Andereño. Amona! Ez diozu Amonari oskarik egin! Gaua aurrera doan enean, Ralfirekin gerota konformeago nago. Andereñoa vampiroa izan liteke. Bai, eta ez dut nahi aita oinazetan ikustea. Zeren zai gaude ba? Goazen! Ikaragarri ilun dago horbean. Bai, sekula ez dugu andereñoa aurkituko. Gogoratu, saguzarrak garela. Zerbait aurkitzeko oihartzuna erabili behar dugu. Jarraitu niri! Saguzar gehiago! Milaka eta milaka saguzar dago! Bai, milaka zenitarteko saguzar bihurturik. Hemendik! Baina niri ez zait iluntasuna gustatzen. Itxaron lagunak! Ai, ze gertatu da? Astu egin zaizu, eta entzuten ez baduzu ezin duzu bidea bilatu. Goazen! Eutxi, Amona! Kixari entzun diot, azkar! Hortxe dago! Ondoko gelan daude entzun! Eta zer deritzozue gure irten aldiari? Oraindik ez dakit nola utzi dizudan hau egiten. Lepoko mina izango dut. Ah, ama da hori! Goazen! Agian hobe genuke gaur etxean geratu bagina. Aita, horixe bera esan behar nuen neuk ere. Eta umeak zer, Andereño? Gure patu bere izango dute? Jakina, hiek ere neureak dira, ez da? Hala ere maite zaitut, aita. Maite zaitut, betiko. Andereñoak ez du nahi duena egingo. Zer egin behar dugu, zer egin behar dugu, zer egin behar dugu? Berriro egingo ez duela ziurtatu. Eraso! Nahiko odoligo zaigu burura. Tira, lurrera lagunok. Eskolara itzuli behar dugu umen lana ikustera. Primeran gaude barren, odolkiak bezala zintzilik. Ramone jauna. Harrigarria izan da. Saguzar bat bezala sentitu naiz. Baita ni ere, haien beldur izaten nintzen, baina hori bukatu eginda. Nik esaten dudan lez, saguzarri izatea haiek maitatzea da. Enau harritzen Fibi horren pozik egoteak. Poste naiz beste eskolatik ona ekarri izana. Kixak esaten duen bezala, magikoa da. Eta erdia ere ez daki, ederra egin duzu, Ralfi. Saguzar gehiago, gau eskolatik irteten ari dira. Ez duzue uste gure umeen antzandia dutela? Litekeena da, bai. Horrelako xea da gaua. Nola pentsatu duzu Andereñoa vampiro bazela? Eta zergatik egin ote dizugu kasu? Vampiroen itxura zeukan. Vampiroen ibilera eta vampiroen izkera. Pelikula on batean, vampiro bat izango zen ziur. Ez da nahikoa, Ralfi. Zeure irudimena baino ez da izan. Sentitzen dut, okernengoen Andereñoaz irakasle paregabea da eta odol garbikoa gainera. Eta saguzarrez ere oker zaunden? Bale, ez dira vampiroak. Oihartzunaz baliatzen diren animalia gautarrak baino ez dira. Eta zergatik irteten dira gauez? Jatekoaren bila joateko, nahikoa? Eta zer jaten dute, tira, esan? Ederki. Intsektuak jaten dituzte, ez giza odola. Pozik zaude? Kixa pozik egongo da. Baina kontua da oraindik saguzarrak garela.
Nire ustez, xagu gazteak gara. Bai, Muski! Goazen etxera! Ara, begira, gure umeak. Kixa, zer egiten ari zarete hemen? Ralfi, ezagutzen dut aurpegi hori. Zer gertatzen da? Ez, ama. Benetan. Seguraski batetik bestera ibili dira. Ez da, Ralfi? Horixe andereño. Hala izan da. Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa? Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa? Autobus magikoa. Autobus magikoa, mesedez. Erantzun autobus magikoa. Gabon. Autobus magikoa, mesedez. Bai, hemen da. Gauzak biltzen ari gara. Ni ekoizlea naiz. Zer nahi duzu? Ederki ba. Saguzarren saioari buruzko galdera batzuk dauzkat. Itzara bakarra. Esan, zer da? Lehenengo da behin, vampirorik ez badago, zergatik agertzen dira sarritan liburu, film eta telebista saioetan. Vampiroen ideia bera beldurgarria delako. Eta jendeak gustuko izaten du monstro eta horrelakoekin beldurra pasatzea. Ederki, beste bat. Zuen saioan saguzar mota bakarra atera duzue, eta ia 1000 mota daude, ezta? Egia, beste edozein ugaztun mota baino gehiago, eta mundu osoan bizi dira. Eta gehienek intsektuak janarren, batzuek fruitak, igelak, arrainak, beste vampiro batzuk eta muskerrak ere jaten dituzte. Muskiri esan aldiozue. Beno, horrelakoei sarrera debekatu diegu, eta oso segurtasun ona dugu hemen. Beste gauza bat. Komunikatzeko erabiltzen dituzten soinu zorrotzak baino ezin ditugu entzunguk. Oihartzunaren bidez gidatzeko darabiltena zoliegia da guk entzuteko. Lasai mutiko. Magia pixka bat erabili behar izan dugu zuek dena hobeto ulertzeko. Beno, hori onar liteke, baina gauza bat nahita isildu duzue. Odola zelikatzen diren 3 saguzar mota egon badaudela. Bai, baina saguzar vampiro deitzen dira. Izena jarri ziotenek haietan sinesten zutelako. Ez horregatik bakarrik. Saguzar horiek zulotxo bat egiten diote animaliari eta bertatik odola surgatzen dute. Bai, baina gizaki hoi ez digute ezer egiten. Eta nola dakizu ba hainbeste saguzarrez? Ze uste duzu, zeu zarela gaueko izaki buruzko gauzak dakizkien bakarra. Txantxetan hasi nintzen, izutu zaitut? Ni? Oh, ez. Ekoizleok ez gara horren erraz beldurtzen. Mila esker deitzeagatik.